mila esker etortzeagatik, hemen bildu gea kontatzeko azken aldin gaztetxean pasadien gauza hartuk. Baina badia duela hiru hilabete inguru edola gaztetxean ertzaintza sartu zen, eta pankarta bat zegoen bi hilabete edola zera matzana, Pipo Joseba Segurola 10 urte espetxean gurekin behar zaitu du jartzezuna, eta ertzaintzak barran zego, momentu horretan zegoena esan zion kentzeko pankarta hura, eta kendu intzuten, eta esan zioten hori ba, terrorismoa igorra zarra egitea zala. Orduan, ba, hiru hilabete hauen arten indeuna da, festetan ni jarri nuen kanpaina ingendun, ba, globo hauekin eta beste kartel batzukin eta badirudi kasu aurrera eramateko aleginakin behar dituztela, eta orain gaztetxeko goiko pisuko funtzionamentua eta lokaleko arduradun baten deklarazioa eskatzen dute Audientzi Nazionaletik. Goiko pisukoa ba, pankarta hortik anaiz zegolako zintzilik. Alare, ba, ez dakigu aurrerantzen ze bide hartuko don kontuk, eta judizialki eman beharreko pauso ba, finkatzen nahi geha abokatukin eta uste dugu herri gisa ere erantzun beharra dagola. Ba, pertsona konkretun gainetik proiektu eta ikuspegi oso bati eraso indion zerbait dalako. Honegatik, ba, gaia herria zabaltzeakin konformatu ez eta erantzun bat emateko ordua dela uste dugu, gaztetxea gurea sentitzen dugu guztik. Ez aigulako justua ez bidezkoa iruditzen gertatutakoa eta elkartasuna delitu kontsideratzeaz gain gure etxea berare arriskuan ikusten bai deulako gaztelekoa bea. Jakina da, ba, gaztelekoa kolektibo eta sentsibilitate desberdinen topalekoa dela, dagoenakin konforma hobetz eta alternatiba bat bilatzen duen asmoa daukan lekoa dela eta jendean hitz osatuta daula. Horregatik, ba, hau bat ez oio egin eta gaztetxearen aldarria da nuna egitea eskatzen dugu, asko behar gea proiektu honetan sinisten dugunak eta eraso justifika gaitza eta onartezina dela uste dugunak. Hortako, ba, pentsau dugu, abenduak 21ako ateireki egun batitea, jendek ba, ikusteko gaztetxe goiko zatia, bekoare bai, igual ezagunagoa da, ba, ongo da beran erakusketa etxo bat argazkikin eta ba, hemen iten dian gauzenak eta pintxo batzuk eta bueno, 11etan irikiko da gaztelekoa eta egun guztin zehar egongo da irikita jendek ikusteko atxaldeko 6:30 arte hasiko dela manifestazioa, hemendik herrin zehar ingo da rekorridoa eta berriro gaztelekura itzuliko geha.